Nik zan nahiko nuke ere bai, netzat oso garrantzitsua dela jendeak naturara gerturatzea, edo gutxienez ez urrutiratzea, naturatik gauza asko ikasten dira, ez. Eta ni, ekonomia arlean, nik itxabere arloan hasi ikasi dezake, behiratuta nola funtzionatzen duen naturak, animaliak eta ekologiak, nik ekonomia arloan bai nik asko ikasi dut, ikusita nola funtzionatzen duen ekosistemak, nola funtzionatzen duen hemengo naturaren funtzionamentuak, hemengo superbentziak, adaptazioak, egokitzeak, eta nik esotan paralelismoak egiten ditut merkatuakin eta naturakin.